Gaur egun teknologia berriekin eta zer moduz moldatzen zara, gustatzen zaizkizu? Bueno, moldatzen naiz da egokitu beharra dago, baina, bueno, enaiz bez WhatsAppa dakat, baina, bueno, Facebookak endune eman aspaldi, eta Twitterien da nabilez. Gaur, ondo iruditzen bali mazaizu behintzat, segiko dugu egokitzapen prozesu hortan. Gurera dator, Xabi Unanue! Teknologia berria, eh? Zati dauka zuzetadora kalboa zeata. Bueno, aitorrentzat. Baita ere, igual. Kontua da, mobil bat edo mugikor bat komunera eritzen zaigunean edo bustitzen zaigunean, zer egin behar da? Hau da, egin behar ez dena, hau ez da erabilidea. Sekatu egin behar da. Momentu bertan, ine lehor gailorekin. Iru bider jauzidariak. Ana, hau utzi. Hau utzian, hau ez, eh? Hau ez. Ez eustan funciona. Aitor Gorosabel, zuri inoiz erori zaizu telefonoa uretara? Bai. Sekadorez? Bai. Oitxurak atatzeko boltzikoan. Nipe bai. Eta jaizten duzunean igotzen eskuan, behin bai. Zuetako norbaiti pasazaio atera pala berdea gertatu alima zaizue. Noiz bait erori zaizue komunera, uretara, telefonoa. Bueno, bai gara askotan. Berdea txampiñoiak bezala. Bai. Unanueri ere, bai. Kontua zer egin? Bueno, zer ez egin badakigu, ez? Sekadorez? Sekadorea lehorgailua ez dugu erabiliko. Baina, bueno, telefona pixka lehorra dauka, pixka buste egin beharko dugu, ez? Ni bustikoan. Vale. Zeigo dugu rekreazio bat? Bueno, pixka bat, ez? Hemen daukagu komuna, daukagu telefonoa. Zurine? Nik ingoet pixegurek balimani jo bezala. Denbora gehiagi hartu gabe. Bai. Venga, imaginatu taberna baten gaudela. Adol guzti. Vale? Desastrea gertatu da. Bueno, jaso. Eskerrak pixein aurretik gertatu dan. Baina buste egin da. Bai. Baina buste egin da, jaso. Telefonoa bustita dago, hortzan ez da zalantzarik. Telefonoa oso bustita dago. Bueno, aurrenengo pausua, aurrenengoa garrantzitsuena, importanteena, itzaltzea. Itzali? Itzali, garrantzitsuena. Bestela barrura sartuko zaigulako ezetasuna eta oraindik gehiago izorratuko da eta barruan txispazoren bat pasako da. Itzali? Itzali. Itzalita dagoia, baina bueno. Ados, bueno. Eta orain bigarrengo pausua, garrantzitsuagoa izan litekena, arroza. Arroza? Probatu alduzu arroza. Ni probatu danetan arroza 3, 4, 5, aste bi, desebez. Niri suerte txarraukio, baina lagun bat zuri, bai. Saiatuko gara probat egiten? Bai. Venga, guazen. Jake etorri naizen. Jake komunean eseritzen. Lagundu nahi diazu zuri Bai. Etorri, favorez. Arroza pote batean. Eta egosi gabe, preparatu gabe, kozinatu gabe, alegia. Zuk ere itxezu hoi. Identifikata Gotita, jazta. Bigarrengo pausua, telefonoari zatia kentzea. Badaude batzuk tapa kentzen zaiena, hau bestelaxe. Eta bestatzuk aukitzen dituzte bandejatxoak, tarjetak, gauza guzti hori denak atera egin behar. Destapea, venga, ba. Dena destapeatu. Urrengo pausua, poltsatxo hermetiko bat. Vale. Kongelatzeko. Vale. Atera sardina barrutik eta bertara. Egon da ella garbia. Eta arroza? Arrozak ere badauka garrantzia. Arroz denak ez direlako igualak. Badakizue arroz batzuk sabore gehiago hartzen dutela, bestatzuk gogorrago garen. Basmati tipokoa izan liteke. Basmati ez. Hori ez. Utzi basmati. Bomba ba. Kontua da, basmatiak ez ditu likidoak eta ondo hartzen, ezetasuna ez du ondo xurgatzen, eta orduan zaporeak eta hartzen ditu behar dugu. Ez da pasatzen, hori Gero ez dugu probatuko eta komunekoa gutxiago. Horregatik, Ana Goitia, litekena da zuk arroz basmati erabili izana telefonoa sekatzeko. Ba, behin bai, beste bizetan ez. Eta basmatiak ez du funtzionatzen, arroz bomba erabili behar da. Ezetasun gutxiago hartzen duelako, ez dauka beste arrazonik, Vale, zein barde eta borrea bota? Bota, goraino. Apa. Tapatu dugu, ez? Bai. Ados? Barruan dugu telefono arrozez, polsa barruan. Itxi, hermetikoki. Hermetikoki itxi. Etoen garrantzitsuena, ez dakit, ja asmat errepikatuan garrantzitsuena, baina inporta duena, pazientzia. Zergatik? Pazientzia. Gutxienez beharko ditugu 48 ordu. Telefono gabe? Bai. Ta WhatsApp? Horregatik atera ditugu txartelak, simak eta gauza guztiak. Bada espada, etxean daukagun beste telefono batean sartzeko, ze, klaro. Eta nina ez aurrenengoa, Oraintxe ateratzen badugu alperrik da, ez du ezer xurgatzen. Ez du efekturik egiten. Ez du ezer egiten. Arrozera bilizakegu edo, estela, maletak erosten ditugunean begoten dira, pelotatxo hauek, silika gel, hori sartu daiteke baita ere, gutxiagorekin ez duzu hainbeste kargatu beharrikan. 48 ordu eta gero, atera egin behar da. Bai. Atera egin behar da.
Hori bai. Posible da, izorratzean. Denbora asko pasabada itzaltzen tarratu duguna, komunetik atera eta itzaldi arte, baliteke barruen txispatzen bat egitea. Hori bai, ez badizua funtzionatzen badakizue, gure kaxa bildu aite.eusera bidali eta kexuak erreklamazioak eta bieue pasako dizkia. Arroz hau gero ibili deike kozinatzeko. Ez, arroz hori ez. Orain betan badakigu zer ez eta zer bai, egin behar dugun telefonoa guztitakoan. Aurretik, ja. Xabi Unanue, eskerrik asko. Gero arte, Xabi!